Vale. Erabiltzaileak Moodlera igotzeko, bai? Behintzat erabiltzaile bat, baina gehiago nahi baldin badugu, eta ez badugu modu eskuzko moduan egin nahi, hau da, masiboki egin nahi baldin badugu, Excel batea joko dugu, eta eremu hauek inglesez ipintzea izango da eman beharreko lehenengo pausua. Ondoren, erabiltzailearen datuak ipiniko ditugu, bai? Eta guk proba izena ipini diogun, bai? Eta hori inbarko genuke, behar dugun erabiltzaile kopuruarekin, bai? 15 baldin badira 15, 20 baldin badira 20. Eta ondoren, fitxategia gorde egin behar dugu. Baina, gorde behar dugu modu berezi batean, hau da, CSV moduan. Horretarako, gorde honela, mai gainean gordeko dut, eta hemen, bai, Excel laneko liburuaren ordez, aukeratu behar dut CSV komaz bereizia, bai? Vale? Gorde, ados, bai, eta itxi. Eta berriro, gorde, bai, itxi, bale? Orduan, mai gainean izango dut, hau da, orain sortu duana, bale? Moodle probak ingelesez bat, bai? Bale. Bigarren pausua izango da, Moodlea jotzera, bale? Jotzea. Gure Moodlea hementxe dago, Donostiako Iralen. Moodle sakatuko dut. Bale? Eta sartu egin beharko dut. Honetarako beharrezkoa da administratzailearen baimena izatea, Ni administratzailea naiz eta horregatik egin dezaket, bale? Jarriko dut euskera, bai? Bale. Eta sartzen ditut nire datuak, sartu. Bale? Eta orain, aginte panel aukeratu, gunearen kudeaketa, erabiltzaileak, kontuak, eta hemen igo erabiltzaileak aukera dago, bai? Hor, sakatuko dut. Eta orain, mai gainean dudan artxibori da ona igo behar dudana, bai? Horretarako, aukeratu fitxategi bat, eta orain aukeratu beharko dut mai gaineko hori, bai? A ber, aukeratu, eta nire mai gainean dago hori da, Moodle probak inglesez bat, bai? Ireki, igo, bale? Berriro, igo, bale? Hemen dago, aurre bizta dago, bale? Eta, bukatzeko, berriro ere igo sakatu beharko dut, bai? Eta kasu honetan, hor daukat erabiltzaile berria, bai? Vale, gehiago badira, erabiltzaile gehiago azalduko lirateke. Ikusi nahi baldin badet beste erabiltzaileekin batera nun dagoen, erabiltzaileak sakatu, kontuak, eta harakatu erabiltzaileen zerrenda. Eta hemen, lehengoa, oraintxe sartu duana da. Bale? Horixe.